Zone momentu hau zesan nahi duen, fin, ertzaintza atzetik grabatzen, ez da hitz ze iritzi daukasun. Eta behin, ezinbesteko egoera baten aurrean erantzun da, ematen ari dela. Langileak ez direnak, eta bat izan herritarren erantzuna dela. Ezinbesteko diogu larria delako egoera, eta soilik egiten ari duena, eta egiten ari duena da, finalazi langilei, gaur, nera etorri direne, ba, greba egunerako bita egitea eta sensibilizazio hori azaltzea eta, bueno, protestara azaltzea gainontzeko egin batera, ez ezken finean, Madrildik soilik ez, baizik eta Gasteiztik eta Iruñatik ere hartzen dituzten neurri murriztaile horiek izugarri larriak direla, urtetan lortutako eskubideen urraketa bideratzen edo bultzatzen dutela. Hain justu krisia bultzatu duten, hainbaten bizi baldintza eta privilegioak mantentzea aldera. Eta horren aurrean protesta baino ez dela gelditzen eta erantzutea da hori gula guztu hori eta gaur dela egon seinalatu bat hartan. Ez dut uste iztiluk egon goianik, ez da? Bueno, ez dirudi ez, egoera lasaia dirudi eta ikusten dezu nezela torri garen jendeak langilei onbita egiten maizterik ez dio egiten nari eta modu zuzenean eta ziketa guztiak.